hezkuntza izan behar dau eskubide bat. Eta eskubide hori bermatzeko legea bermatu behar du. Guk ez dugu dagoen moduan antolatuta, eta hori da igual lomceren egitura, hau da, egituratzea, hezkuntza sistemaren egituratzea aldatu egiten du. Eta hor, desberdindu egiten du ikasleak momentu batean, DBH-en bertan, danak batera, gure sistema beti izan da, eta loek berak ere hori bermatu izan du, eta guk hori zaindu dugu, eta da ikasle guztiak batera tratatzea. Esaten da, aniztasuna. Ikasleak daude aldutenak eta ezin dutenak. Ikasleak daude errestasun gehiagorekin edo gutxiagorekin. Baina, refortzu jarri beharko dira, programa berezia jarri beharko dira, baina gure politikak, hezkuntza politikak beti izan dira, ikasleak gela berean tratatzea eta dauden arazoak gelan konpontzea, refortzuekin, gauza bereziak eginda, baina desberdindu barik. Lomcek egiten duena da segregatu, esaten danean hori da, desberdintzea eta esatea. Bueno, joango zara ikasketa batzutatik, zu izango zara batxilergora bideratutako ikasle izango zara, aldozulako, eta zu, ailegetan da momentu bat, derrigorrezko hezkuntzan, 3. mailan, desberdintzeko eta joateko horra beste ikasketa mota batzutara, aplikatutara, eta, bueno, apurbet, ezin duten hoientzako ere. Eredu hori, lehenago bazegoen, eta porrot egin zuen. 70. hamarkadako eredua da hori, eta gure ustez, eta guk reklamatzen duguna da beste eredu bat. Zertarako dau pentsatuta hori? Hori dau pentsatuta ikasleak, alik eta ikasle gehien sisteman jarraitzeko. Alik eta abandono tasa hori edo eskola uste goiztiar hori alik eta txikiago egin daiten, gure sistemea egonda moduen, dagoen moduen eukita, segregatzea eta momentu batean esatea, honek ez du balio, eta gainera hau bideratuko dugu, lanbide heziketa oinarrizkora, FP basika horietara, eta gero gainera sartuko dugu gehiagoko barik lanbide heziketaren bidean. Guretzako lanbide heziketa da, ondo dakizuenez, aukera bat. Aukera bat, eta aukera serioa, eta aukera bat, behar bezala ikasteko, ikasgai guzti emoten zaie garrantzia, hor matematikak eta, ikasgai batxilergoan gertatzen den bezala garrantzia dute. Orduan, lanbide heziketa ez dago planteatuta, gaizki dabiltzan ikasleentzako ihes-bide bat modura. Lanbide heziketa dago planteatuta beste aukera bat den modura. Zergaitik, enpresek, gerota jente prestatuagoa, gerota langile prestatuagoak eskatzen dituztelako. Orduan, lanbide heziketa egonik oso lotuta enpresen behar izanetara, enpresen eskaera eta demandara, bide hori guk ezin dugu abandonatu. Planteamendu hori guk ezin dugu abandonatu. Orduan, Lomce hor dago, indarrean jartzen ari da desarrollo desberdinekin, lehen hezkuntzan ere jarri behar da, presio handiak egon dira, eta 15 ikasturtean jartzen da indarrean lehen hezkuntzako lehenengo, 3. eta 5. mailan. Eta baita, desagertu iten dira horrek PCPiak edo programa horiek lanbidera bideratzeko programa horiek desagertu iten dira eta, desagertu iten da lehen maila, PCPien lehen maila, eta horren ordez jartzen dana da lanbide, oinarrizko lanbide heziketa indarrean, ez? Lehenengo, lehen hezkuntzarako, lehen hezkuntza martxan jartzeko 15 ikasturtean, guk esan genion gobernuari, Madrilgo ministerioari ere, guk ez daukagula denporarik hori horrela egiteko. Zergaitik? Naiz eta Lomce urtea amaierantzeko onartuta egon, errege dekretua, horren desarrolloko errege dekretua harineketan ibiliarren Madrilgo gobernua, martxora arte ez dugu prest. Gu martxorako aurtengo ikasturteko planifikazio guztia martxan eduki dugu. Matrikula ikasleak ere aurre matrikula eginda.
horren araberako baliabideak ere aurrikusten hasita. Orduan, hor aukera bi daude, eta da, hartzea, eta Madrilgo legea aplikatzea, gehiagoko barik, geure desarrollo propiorik egin barik, dekreturik ez ezebez. Baina guk horrelakorik ez dugu egin. Zergaitik, ez da ez egitea gaiti bakarrik, guk daukagulako eskumen bat. Hezkuntzan, guk gure autonomia erkidegoak ditu eskumen batzuk. Eta orduan, badauka, zer arautu, eta gainera, arautzeko tresnak ere baditu. Eta horretarako daude dekretuak, orduan guk geure dekretuak nahi ditugu. Orduan, horren aurrean, Madrileri esan geniona da, guk ez daukagula denporarik dekretu hori egiteko. Eta, ez hori bakarrik, guk ari garela geure desarrollo propio egiten. Heziberrin 2020 plangintza jarri genuen martxan, zertarako eta, zertarako, ikasleek, gure ikasleek, ez estatuko ikasle baizik, eta gure ikasleek landu behar dituzten kompetentzien sistema antolatzeko. Badakigu, naiz eta gure ikasleak emaitza onak lortu, badakigu etorkizunerako 2000 eta Europa jartzen dituen helburuak ikusita 2020rako eta gizarteak eskatzen dituen exigentzia kontutan hartuta, gero eta ikasle kompetenteagoak behar ditugula. Ez da bakarrik jakitea, jakinin behar da, ezagutu behar dire, eta arloak eta desberdinetan menderatu behar dituzte ezagutza minimo batzuk ikasleak, baina, horretaz gain, ikasleak izan behar dire gai, egiteko, izateko, elkarrekin bizitzeko, gaur egun eskatzen dena da kompetent izatea. Eskumenak behar ditugu, defenditu, Madrilen aurrean, ditugun bide guztiak erabilita, zertarako eta, legez ditugun atribuzioak, eskumen horiek legez ditugu aitortuta, beraz, horrek defendituko ditugu. Baina, zertarako, azken helburua zein da? Ikaslea da, hezkuntzaren azken helburua. Ikasle kompetenteak lortzea. Beraz, eskumena behar ditugu, baina, baita estrategiak ere, ikasle kompetente horiek izateko. Gero eta ikasle gehiago izan daiten kompetentea, ez? Bizitzaren arlo desberdinetan. Orduan, Heziberri 2020ren lehenengo helburua da, 3 egitasmok osatzen dute Heziberri plangintza, eta lehenengo helburua da hezkuntza eredu pedagogikoaren markoa tajutzea. Hori eginda daukagu, hezkuntza eragileakaz, elkarteakaz landuta, lantalde bat ere badago noski barruan, eta hori tajutu dugu, baina hori gelara eramateko dekretuak era behar dira, beraz, eta ja lotuko neuke lomcerekin, guk egingo dugu lehen hezkuntzarako, derrigorrezko 2. hezkuntzarako ere, eta batxilergorako ere, dekretua, ingo dugu dekretua, ontsa zigara prestatzen, baina dekretu hori ez da gongo prest 2014-15 ikasturterako, baizik eta 2015-16 ikasturterako. Eta zer izango da? Batzuk izango duzu, eta zer da? Lomce garatzeko, Lomcek baldin eta Lomcek beste hezkuntzako lege askolez, gutxieneko irakaskuntza arautzen duen neurrian, hori kontutan hartuko da, gutxieneko zerak, gutxieneko batzuk. Ordenamenduzko gauze batzuk, tituluak lortzeko beharrezkoak diren baldintzak, ezin ditugu albo batera utzi. Guk ezin ditugu arriskutan jarri ikaslek lortu beharreko titulazioak. Hori inongo gurasok ez du hori nahi izango. Baina, horreki batera, aldi berean, zera dinogu. Gure eredu pedagogikoak, Lomceren eredu pedagogikoak baldin badu, ustegu ez daukala eredu pedagogikorik, baina Lomceren plantamentua gainditu iten duela. Gure lan guztia eta legin guztia izango da gainditzea.
Batamatek askok esaten digute, baina lomceri aurrin behar zaio, ies egin, bai, baina gainditzea da importantea. Gainditzea. Guk ikasleak gure eredu propio horren arabera prestatzea, eta inok ez dezala esan, lomcek eskatzen dituen gaitasunak betetzen ez dituztenik gure ikasleak. Hemen ibilbide bat eginda dago hezkuntza arloan. Ibilbide bat eginda dago, eta guk horregi formea eman behar diogu zertarako, ditugun gabeziak konpontzeko, ze lege batean jartzen diren momentutik, kompetentziak zelan landu eta 2006ko legean, urren urterako hezkuntzan aldaketak bere denbora behar dute. Eta 2007ko, dekretotan jarri eta bar, baina hori gelara eroatea oso zaila da. Estrategia behar dira. Eta Heziberri 2020 jartzen duena da estrategi batzuk aurrikusten ditu, dekretotan jasoko dituguna. Aipatuko duzudaz, zau luzegia da, azaltzeko, baina ikusi daizuen zehatz-mehatz zelan gauzatuko dan eredu pedagogiko hau ikasleak gero eta kompetenteagoak izan daitezen. Jakin ez egiten, izaten eta elkarrekin bizitzen besteak beste kompetenteak izan daitezen. Orduan, hor lan lerro bat izango da, hizkuntza inklusiboa eta aniztasunaren trataera. Importantea da. Gure sistema oso ekitatiboa da. Danak abitzen dira. Hori da errealidade bat. Eta gero eta gehiago aitortzen ari direna nazioartean ere. Nazioartetik etortzen zaizkigun adituak, jardunalditara eta hori azpimarratu egiten digute. Gure sistema dela oso ekitatiboa. Baina, konformatzen eta uste dugu, ekitatiboa izatez gain bikaintasunean, hau da, hor 3 maila daude, kompetentziaketan ebalatzen direnean, 3 maila. B maila edo hasierako maila, erdiko maila eta maila aurreratua. Ze gertatzen da, sarritan oso ekitatiboak eta denak ikasle guztiak barruan eta kanporatuarik zaintzen dituzten sistemekin. Sarritan kostatu iten zaie, goiko mailatan, hau da, maila aurreratuetara eramatea ikasleak, ez? Ikasleen kolektibo edo talderik handiena geratzen da, ez beko mailan noski, zor beko mailan oso gutxi daukagu, baina erdikoan. Ez gara konformatzen, nahi ditugu ikasleak maila aurreratuetara eramatea. Horrek esan nahi du, bikaintasuna landu behar dela. Horretarako ere bada, ekidadean jarraitzeko, ekidadea zaintzen jarraitzeko, eta bikaintasunerantza eramateko. 5 lerro estrategiko esan bezala, hezkuntza inklusiboa danak kontutan hartzen dituena, aniztasuna aberastasun modura tratatzen duena. 2. lerroa irakasleen hasierako eta etengabeko prestakuntza. Hemen uste dugu gauzak egin ditzakegula hobeto. Ez da bakarrik ikasleak sisteman, hau da, irakasle direnak hor reziklajea eta ez dakit jarraitzen didazu, berbak eta espresioak, horrek etengabe eta prestatzea eta hori bai. Baina sartzen direnak ere ondo prestatuta etorri behar dira. Irakasle eskoletatik edo fakultateetatik ere, eta hor ezinbestekoa da plangintza bat eta lan harremana irakasle eskolekin, pedagogia fakultatekin, eta horregaitik eredu hau lantzen ere, hoiekin egon gara. Bukaeran esan berran guk hau hausnartu dugu, ikastetxetako ordezkarien artean, hau landu dugu, eta unibertsitateari hau proposatzen diegu, ez. Hasieratik gonbidatu ditugu, eta dokumentu honen sormenean, sorkuntzan parte hartu dute. Beraz, kolaborazioan, elkarlanean ari gara ja, unibertsitatekin. Gero, material didaktikoak egitea eta erabiltzea. Badakigu, zenbat eta errastuago eroan materialak eta eredu hau liburuen bidez eta eskolan materialen bidez, orduen eta errazago egingo zaiela irakaslei aplikatu nahi dugun hau aplikatzea, ez? 4. lerroa, ikastetxen autonomia eta kontrola. Uste dugu batez ikastetxe publikoei autonomia zor diogula.
ikusiko dugu, nola garatuko dugun hori, baina sinistu iten dugu ikastetxe publiko asko eta asko daudela, edo zuek igual hemen egongo zari batzuk ikastetxe publikotan lanean zabiltzanok, autonomia gehiagoren beharra dago, eskarea badago, eta uste dugu gaitasunare badagoela autonomi handiago emoteko ikastetxei. Ikusi behar duguna da, zelan gauzatzen den autonomia hori, zelan bideratzen dugun. Ostera ikastetxe askori, igual esaia ondo etortzen, baina badakigu bikaintasunerako bidean. Irakasleen prestakuntza dala klabe, eta hor badaude nazioarteko txostena, McKinsey moduko txostenak, hori diotenak. Irakasleak, gelara doan irakaslea oso importantea da. Gehi, ikastetxeri autonomia motea. Baina ikastetxe batzuei txarrago ari diren, zailtasun gehiago, ikasleen tipologiaren arabera, zailtasunak dituzten ikastetxei, autonomia baino gehiago laguntza emon behar zaie. Orduan, autonomia eta laguntza, autonomia eta kontrola zentzu horretan da, kontrola da laguntza emotea. Orduan, zenbet eta hobetu bili ikastetxea, orduan eta autonomia handiago behar du. Uste dugu, eredu hau dekretuetara orain eron behar dugu, hemendik eta urteak aurrera. Orduan, nahi dugu, dekretu horien bidez ere, autonomia hori areagotzea. Hori pendiente dago. Exigitu egin behar zaie, baina sinistu egin behar dugu. Ikastetxengan, zuzendaritzengan, irakaslengan. Eta, bosgarren lerro estrategikoa izango litzateke, hezkuntza sistemaren ebaluazioa eta ikerketa. Ebaluatzen jarraitu behar dugu, gero eta ohituago gaude, danok ere horretan, ebaluazio diagnostikoak, eta ebaluazio diagnostikoak esaten dugu, ez lonzek esarri nahi dituen errebalidak bukaeran. Ebaluazio zein da diferentzie. Gu proposatzen dugun ebaluazio mota, bakigu ikasleen ebaluazio individuala ere badagoela, betikoa, ohikoa, baina 2009tik ona landu izan dire ebaluazio diagnostikoak. Lehen hezkuntzako 4. mailan, derrigorrezko 2. hezkuntzako 2. mailan, hor ikasle guztiak sartu dira, ebaluazio zensala izan da, edo da, eta hor, ebaluazio horren helburua ez da sisteman mantentzea edo kanporatzea edo ez da revalida, da horren helburua da hobekuntza. Ikustea, aurre hartzea, aurre hartzea. Horren aurrean, adibidez, aurrera begira lontzek dino ebaluazio diagnostikoak ere kontemplatzen ditu, diagnostikotzat hartu daitezkenak 3. mailan. Hori baloratuko dugu, egon daiteke, segaitik ez 4. mailan barik, 3. mailan. Hori da beste kustino bat. Noiz, baina importantea da zertarako diagnostiko hori, sekretarako ebaluazioa. Hobetzeko. Orduan, hobetze bidean, ikerketak egin dira, ebaluazioetatik abiatuta, eta hor badaukagu tresna oso interesgarriak. Oraindik areagotu inberko ditugunak. Eta bat da, oraintzu ikusi duguna, eta da emaitzak oraintzukoak ditugu, ikastetxe eskure badira, eta da ikastetxe eraginkorren azterketa. Balio erantzi handiko ikastetxeen azterketa bat egin da, eta hor era guztietako ikastetxeak agertu dira, bai itunpekoak, bai publikoak, egoera testuinguru desberdinetakoak, ezaugarri desberdinetakoak, baina hor aztertu dana da zer egiten duten. Horrek ikastetxeok beraien ezaugarrietako ikastetxeak baino emaitza nabarmen hobeak lortzeko. Hau da, hor konparazioak egin dira bardinen artekoak, hau da, isek edo euren ikaslea bada indize sozioekonomiko bardin edo estrato bereko ikasleen arteko, ikasleak dituzten ikastetxeen arteko azterketa egin da, ez da azterketa berezia, ebaluazio diagnostikotik ataratako datuak dira, beraz, datu asko erabili dira, eta hor, ikusi izan dana, zera da, badirela praktika batzuk, ikastetxe horiek emaitza hobeak lortzen dituzten ikastetxeok dituzte praktika mota batzuk, gauza batzuk egiten ditue, beste batzuk
behar bada hainbeste edo era horretan egiten ez dituztenak. Eta orduan daukagu asko zer informazio gehiago transferitzeko edo beste ikastetxe, gainontzeko ikastetxen esku jartzeko. Hor da, ebaluazioa da bide datuak eukitea baino gauza interesgarriagorik ez dago, sistema hobera begira, hobekuntza bide batean jartzeko. Eta datuak baditugu. Eta bide hori, 5. lerro estrategiko hori, erabiltzen jarraituko dugu, eredu hau garatzeko. Gero, horren aurrean, hau izanik apurbet barrukoa esan guri zindot, Madrilen aurrean gauzasko egin ditugu eta egiten ari gara, eta egingo ditugu Lomceren kalteak alde batera usteko eta geure interesak defenditzeko. Ez bakarrik eskumenak, baizik eta lehen esan bezala ikasleen kompetentzia hauek bere bidean joango direla bermatzeko. Eta gauzasko. Bat, behar dan beste aldiz izango ditugu, argi eta garbi dinogu, harreman bilateral horiek. Alde biko hartu emon horiek gobernuen artean. Hori derrigorrezkoa dugu. Behar beste aldiz. Eta gainera, emaitzak lortu ditugu. Hizkuntzen arloan dago eragozpen nagusi bat daukagu hizkuntza arloan. Eta da, eta esango dut zein dan eragozpena, eta zer da lortu duguna. Hizkuntza arloan gertatzen dana da, Lomcek arautzen duela guk, gure erakundeek, Jaurlaritzak, Legebiltzarrak, arautu beharrekoa. Hizkuntzen trataera hezkuntzan guri dagokigu. Eta guri dagokigu esatea nola ze trataera, adibidez daukaguna da hizkuntza ereduen sistema. Zergaiti daukagu hizkuntza ereduen sistema? Gizarte honek, Legebiltzarrak bere garaian horrela adostu zelako, Jaurlaritzak gero horrela erabakizuelako, eta autonomia estatutua garatuz, Euskararen legea garatuz, hizkuntza ereduak arautu ziren bere garaian. Eta hori garatzen ibili gara urteatan ikastetxetan. Beraz, hizkuntza kontuetan zer egin behar dugun, guk esan behar dugu. Gainera, badakigu dagoela hizkuntza ofizial bi, gaztelania, euskera, joku arau batzu badira, baina arautzea hizkuntzek izan beharreko trataera, ikasleak derrigorrezko 2. hezkuntza amaitutakoan gaitasun nahiko izan dezaten hizkuntza ofizial bietan, hori nola egin bide hori guri dagokigu zehaztea. Hori argi eta garbi esan dugu. Hori esan da, zer da lortu duguna hitzeginaren poderioz. Zer lortu dugu? Lomce garatzeko jarri zuen martxan estatuko administrazioak errege dekreto bat. Hau da, gaztelania ere irakatzi behar danez, arrazoizko proportzio edo 100 batean, hori bermatzen ez duten sistemetarako edo administrazioetarako arautu horrek horrela egitea eta kartzan kosteen ordainketa eta barrez. Eta ikuskaritza eta kontrola eta bar. Horren aurrean, guk geure defentsa eraun gendun, eta guk esan genduna zan, guk badaukagula araubide propio bat, eta gure sistemak bermatzen duela. Gure sistemak, hizkuntza ereduen sistemak, A, B, D, egiten dugun eskaintza horren bidetik, bermatzen duela, arrazoizko eskaintza hori, gutxieneko hori, gaztelaniarena. Eta hori araututa daukagula. Gainera, praktikan
ere horrela dala. Eta gainera esaten gendun kobratzeko orduan, ia zer dan errege dekreto bat, kobrantza hori errege dekretu sartzeko guk kontzertu ekonomikoa daukagu. Harreman ekonomikoak estadua eta administrazioaren artean, ezin direla holan errege dekretu baten bidez ordainketak eta kobrantzak arautu, ez? Gu hori baino lege importanteagoa daukagula eta barrez. Orduan, hori defentsa hori egin duen eta lortu duguna da, Madrilgo administrazioaren aldetik, aitortzea, guk, gure sistemak, hizkuntza ereduen sistemak, bermatzen duela, gaztelaniaren arrazoizko irakaskuntza hori. Beraz, guri ez dagokigula errege dekretu hori ez dela guretzako. Ez dela esarriko gure administrazioaren, hizkuntza administrazioaren, beraz, gure autonomia erkidegoaren eragin eremuan. Hori da lortu duguna. Uste dugu importantea dela. Zenbat eta zenbat aldiz, egon dire kolokan, jokoan, hizkuntza ereduak. Tribunaletara eraman da ere. Hau da, gure sistema, hizkuntza ereduen sistema ere. Orduan, gainera uste dugu berme guztiekin. Guk gure hizkuntza sistemak defendatzen du gurasoen aukeratzeko eskubidea. Gurasoak aukeratu aldute A, B, D ereduen artean. Eta gurasoen aukeratzeko, hautatzeko eskubide horri esker, gurasoek urtez urte, ikasturte egin duten hautu edo aukera horri esker, gero eta urteak joan, urteak etorri, eta urteak joan ala, gero eta gehiago, guraso gehiago aukeratu dute, D eredua. B eredua ere badago, A eredua, joera da oso A eredua euneko 3 edo dauka 2 urteko gelatan, gutxi gora beda aurre matrikulen euneko 3aren bueltan dago, 2 urteko gelatan, eta horrek erakusten du etorkizuneko tendentzia edo joera. Orduan, momentu honetan esan dezakeguna da, hizkuntza arloan, praktiken, momentu honean gaudela. Ez dugu nahi, inok esatea, argita garbi, hizkuntza arloan, inok arautzea ezer esatea, bat ez beste guri buruz. Baina egia da, daukagun hizkuntza ereduen sistemak itzelesko babesa eta itzelesko ziurtasuna, segurtasun juridikoa daukala. Eta segurtasun juridikoak ematen diona da gurasoek daukaten aukera hori. Gurasoei usten diogu aukeratzen A, B eta D ereduen artean. Eta gurasoek badakite norantza jo behar duten, urtero erakusten dute. Urtero. Horrek zer esan nahi du? Hor geldituko garela, konforme, hizkuntza ereduen sistema hor dagoela eta konforme geratuko gara? Ez. Gu badakigu, eta horretarago dago Heziberri 2020, euskal ikasleek hobetu beharreko kompetentzien artean komunikazio gaitasuna edo kompetentzia ere badagoela. Euskeraz batez ere, baina inglesa ere behar da, atzerriko hizkuntza ere behar da. Orduan, hor gure apustua da hizkuntza eleaniztuna, badakigu oinarrie 3 hizkuntzak izango direla urte batzutan, baina euskera ardatz hartuta. Euskera ardatz hartzeak ez du esan nahi inposizio bat egingo dugunik eta euskera danantzako, ez euskera ardatz izateak esan nahi du, hizkuntza gutxitu izanik, hizkuntza ofizialaz gain kalean, ez kale herri guztietan, baina zonalde askotan eta familietan ere, familia askotan eta askotan, ikasle gehienen, dereduko ikasle guzti horien tatik, gehienen, ikasle horien gehienen familietan erdera da nagusi. Bi erenetan erdera da nagusi. Beraz, horrek bakarrik ikaslek euskera ikasteko, ikasle askoko beto esan da, euskera ikasteko daukaten aukera bakarra da eskola. Beraz, eskolak
bete behar du funtzio konpensatzaile hori, berdintzaile hori. Esaten duguna aniztasuna hizkuntza aniztasuna ere badago. Ez bakarrik aniztasuna jatorria, ikasleen jatorrien araberakoa, hizkuntza aniztasun bat ere badago, beti izan da hizkuntza kontutan anitza herri hau, orain, iaia anitzagoa, ez? Orduan, izan behar du eskola konpensatzailea. Zergaitik, gizarte honen, euskalduntzean, gizarte honetan euskararen berreskuratzean motorra ikastetxea dalako, eskola dalako. Famili transmisio importantea da, dakizuenok seme-alabei irakastea euskera, eta eskolaren pentsutan utzi beharrean etxetik ikaste euskera, eta gurasoek seme-alabei testigua pasatzea. Euskaltegiek ero hor badaude, helduentzako euskaltegiek hor daude euskara ikasteko, baina benetako motorra izan da eta da eskola. Beraz, oso importantea da sigurtasun juridikoa. Sendoa izatea hizkuntza ereduak sostengatzen duen marko juridikoa. Sendoa izatea. Inok ez bezala kuestionatu. Bat amate rekurritzen badu, sententziak aldekoak izan daitezela. Eta hor daukagu. Anitza da, badakigu inglesa sartu behar dugula, hor daukagu azken boladan MET, aurreko gobernuak martxan jarritako MET hori, baditu gauza positiboak ere, inglesa sartzek gauza positiboak ditu, baina MET hori ezin da izan eredu bakarra. Eta aurreko gobernuak nahi zuena zan MET hori orokortzea. MET hori zabaltzea sistema osora. Esperientzia eleaniztunak, inglesa sartuta, euskera gaztelaniak gehi inglesa, MET aurretik ere egon dira, eta MET ere ondo planteatuta, ondo formulatuta, zergaitik ez. Baina ezin da, aukera bakarra izan. Ze, aukera bakarra bihurtuko bagendu MET, bere edua bihurtuko genuke, zabalduko genuke sistema osora. Ze MET, aurreko gobernuan jarritako eredu hori izan da, formulazioan behintzan praktikan danetarik dago, baina izan da 20% inglesa, 20% euskera, eta 20% gaztelania. Eta horrek eredu horrek ez du errespetatzen de eredua. Orduan, hizkuntza ereduak 3 izanik, oso malguak izan dira, eta oso eredu desberdinak eta anitzak ditugu ikastetxetan. Malgutasun hori, segurtasun juridiko eman digu, gainera malgua izan da, ikastetxe bakotxak bere hizkuntza proiektua egiteko, beti ere gurasoen borondatea kontutan hartuta, hori argita garbi. Orduan, segurtasun juridikoa, malgutasuna, orain geratzen zaigun 3. da, elementu bi horiei falta zaiena da, kompetentzietan, euskeraz eta inglesez emaitza hobeak lortzea. Eta hori uste dugu, hizkuntza ereduak hobetzeko bideak baditugula. Baditugu. Urrengo kurtsotik hasiko gara hizkuntza ereduak zertzen. Baina lan asko behar da, fin eta lan asko. Ez da orduko purua bakarrik. Orduekin bakarrik, ordua jarrita gehiago erantzita, ez da bakarrik egiten. Zer nolako klaseak emoten dira, zein da McKinsey txostena kompetentzi guztietarako daukan reseta balio du euskerarako. Zenbet eta kompetenteago izan irakaslea, irakasle horren taldea ere kompetenteago atarako da. Orduan, metodologiak importantea dira, hizkuntza proiektuak ere importantea dira, ikastetxak berak hartzea, euskera eta inglesa ere, zerretik ez hizkuntza proiektu modure. Ez daitela izan irakasle, halako irakaslea sartu dela eta haren taldetxoaren proiektua, eskola osoaren proiektua izan daitela. Ze lehen ez aipatu dudan ikerketa horretan, ikastetxe balio erantzi handiko eta ikastetxe eraginkorren azterketa horretan, faktoren artean, emaitza onak, emaitza bardinak diren ikastetxean, baino emaitza hobeak lortzeko, nabarmen hobeak lortzeko faktoren artean, badaude faktore bi, eta da bata da ikastetxearen giroa, ikastetxeak daukan giroa eta
Eta hor proiektu bat konpartitzea, eta gero ikasleen jarraipena. Eta ikasleen jarraipena egin behar da, irakaslekin lotuta, horretako proiektu bat behar da, dedikazio bat ere eskatzen du, ez da bakarrik dedikazio minimo bat ikaslearen jarraipen egiteko. Orduan, gero eta argi hau daukagu, zer dan egin beharrekoa, arrakasta lortzeko. Eta horrek emaitzok, erdian dauden emaitzak goiko mailara eramateko. Orduan, hizkuntzen kontuekin, baina galderetarako, galdera zehatzago badira, zuetariko askok ikuiko dituzue galdera zehatzagoak, edo zalantzak, baina nahiago izan dut, enfokea honetara mugatu eta gehiegi ezitzekin, batez ere berandu etorri nazelako, parkatu,